aquí. Aquí. Cámaras, Fontis. ¿Qué hora tenemos ya? Sí, ahora estamos 27. Yo voy a ir a... Venga. Kaixo, egunon guztioi, hemen gaude Amasako udal pilotalekuan, gaurkoan Gipuzkoako euskal pelota egokituko 16. txapelketako binakako finalak izango ditugu. Eta, bueno, 3 partido izango ditugu gaur, lehenengo partidurako ja protagonistak prest daude, eta oraintxe hasiko ditugu partiduak. Nerekin ere ondoan Iraitzu egun daukagu, txapelketan zehar bai aurten epaile bezala ibili dena, eta, bueno, Iraitz, zemuz nola ikusten dugu ez lehenengo partidu hau? Miguel, egunon ikusten zure guztiei. Bueno, guantxe bertan, zuetan ez metela 3 partidu jokatuko dira, egun guztintzat. Eta, bueno, guain lehenengo partiduan, adimen urritasun mailako partidu ikusteko dugu. Eta, bueno, lehenengo bikotea Josu Estikal eta Leiresna leukiko ditugu.
Álvaro Valor eta Odei Azkazturen aurka. Eta, bueno, partidu berdintxoat ikustea. Supongo Leirek eta Josu eraman beharko dutela euren partidua. Eta, bueno, latzen joan, Hori da, bueno, espero dugu partidu politateatzea, ikusiko dugu jokalariak zemu zetorri diren gaur, gogotxu etorri diren, eta astera goaz. Bikote gorria, Josu Eskizabel eta Leire Esnal, eta bikote urdina, Álvaro Valor eta Odei Asteazu. Epaile bezala Nora Mendizabal, eta Aber Txapa. Urdin. Jakea Álvaro Valoren. Bueno, kategoria honetan, adimen urritasuneko binakako txapelketako teniseko pelotarekin jokatzen dutenak, palaz, sakea dotea hiruan egin behar dute eta bia pasa behar dute. Eta seia pasa dukate eta pasa egingo dute, beste sake bat izango lukete. Partidua 25 izango da. Eta tartean, bikote bakoitzak hiru atxeden eskatzeko aukera izango ditu. Eta hortxe Álvaro daiko sakea egitera eta gora. Lehenengo sakea, bat eta huts gorrientzako. Opari polita, aztekoz. Ea, pixa lateitean, eta partidan tartean. Gutxitan ikusten dugu horlako hasierak, ezta? Hori da. Horbait, Josu sakea eta hasiera finala. Leire esan, ezkerrez. Horbait, moztu. Eutxi Leire. Horbait iritsi, baina errezin mantxa. Bi eta huts, horren dugu. Bueno. Askotan ikustuko dugu, Leire eta Odeiren borroka hori, Baliteke Leirek eta Odeik eramatea pixka jokoaren Bai, argi dago, Oain Leirek tanto politak hartu du. Eta, bueno, ustez Odei izangoa kantxan gehien mugituko beharko duna. Álvaro bai asko eraman behar du. Berriz ere zabalea, eta, bueno, Álvaro. Hor ikusi dugu, Álvaro pelota nahiko gainera gotalea da Leire, pizkaten hori bilatuz, ezin izango galtzea, eta lau eta huts momentuz bikote gorria. Iritsi Odei eta moztu, ondo mozketa Odeik, trokoa bilatuz, ezin izan du Leire iritsi, Bueno, getxe, eta ikustera, Odei badaki partu oso zaila dakala, parekatu da. Bueno, Odei bere burua ondo mantentzen baldin badago, min asko egin dezake bai. Hori da, hortan jarraitu bako Odeik, hor lan eta lan egiten. Esan dezun bezala, Álvaro ere asko lagundu beharko dio. Ba, indetu duan talde gora.
Hortza ere, bitalau. Bai, agian pixkat urduri xamar situazioaren sentsazio daukagu. Bai, igual bai, Akatsa asko ditan hasiera honetan. Odei ikusita, beste zaka gora. Sartzen joan Alvaro partiduan. Bai. Eta, logiko, jokalariak, zerakatxo batzuk egiten hasi dira, eta azkenean finala jokatzen urduritasunak, eta baita ere kamara gara. Kanto derra zatu da joku. Bai, ondo mozitakoa, motzean utzi du, eta hori ezin izan da bitxu. Produkzionari sakea, nire ezkerrez, uste dugu leire ezkerra dela. Bai, eskubia hartu gutxela dugu leirek. Ono lan urei, ipalta dugu lortu. Guztena, odei go askokin dagoela. Beti go askokin motibatuta. Baina, hau aztela bakarrikan ez da, hondikan tantozko gatzea jogatze gota. Eta odei buru hori ot mantentzen duen da. Tanto gehiago lortu dituen. Ondo, odei, Leire kaitxira atzera. Ondo, odei. Aukerakoa Leire, moztu, eta pamba. Horriak aurretik hasi dira, ritmo sartzen partiduari. Ondo, odei, ondo utxita, Shakira. Ondo Josu. Eutxi odeik, ezkerrez. Beste bat, ondo Josuna, eta oso, gara urdinek atxean, behien lehenko atxean. Gara daukate. Partido honi buelta emateko. Bai, oin atxean hau eskatuta, ideiak eta bizi dituzten, lasaitzen dira, hori ikusten dugu Alvaro Ariz lertxundik talekida animoak ematen, baita ere hor Koldo Uribarri eta Irati, entrenatzaileak, Zarauz eta Mitara elkartuko entrenatzaileak, haien jokalariai indikazioak ematen eta animoak ematen. Eta ikusiko dugu orain, bueltan nola sartzen den ikote urdina. Ze partidua nahiko azkarrekoa. Zortzi eta hiru ja. Azkarreke. Zamunik esasetan. Bai. Nik espero odei askotan oiazaten abadetu. Gurekin jokatzen duenean kriston pelotaria da. Baina ez gara etoria odei, Alvaro babestera. Urtez Alvaro pizza eta horreago jartu manimala igual ondo. Beste bipareta ederra. Nahi izan da, xia pesara izan da. Baina Josuri. Beste partidu eta mainotan tohi desartzen ari da gaur Josu. Ostra. Jokalea bukatzen da Josu ondo ikusten ari da. Zamelken antzean ere, nahiko seguru ikusi dugu. Eta horre ere beste bukaleta da. Bakamena eskatu bide eguinei. Eskapa izan data. Argi ikusi, Utsa handi ikan dara, baina bueno. Aipatu ezakegu, bi bikote hauek, txapelketa honetan, Dinamarko txapelketan partidu guztiak irabazita iritsi dela finalera, berako izan ere nahien grupoan leheneko sailkatuak izan dira, eta hortaz finalera sailkatu dira. Baina hortu ikusi dugu ez, odeiren bipaika saiakera hori, txapelera joan zaiona. Ikusten da ez, odei, tantoa bukatzea jo nahi duele bai. Baina, pixkat, prezipitatuta, ez da oso atzetik saiatu da bipareta egiten. Pixkat igualen impotentzia gatik edo ez da, ikusten ere markalioan nahi fazela. Markalioan asko azkarru daten ari da dira. Baltan bukatu nahi hortan, akatsak ere atatzen dira. Ekaten genuen hori, pentsatzen genuena partidu gogor batikan kutuko genuela, baina partua oso azkar dijoa. Bueno,
Ea, tanta lortu eta bola, tanto jala hori edukito duten pizza bat, bai. Y luego que gaizte hongo, bueno, leire lehenengo utzurik interes banago. Eta orain, bai Alvaro eta hori tanto jala txiki hori edukito duten, horitasun puntu hori tartu dieten. Eta bueno, oaindik ez dut ikusi, baina odei ez du gara ikusten ari ez, leiren eskuri horren bila ez. Leiren beste saiakera bat. Bai, odei hartzureako ikusten dut, txapelketa guztien zehar esan dugunan, azkenean partidu guztik iraz iritsi dira, eta bueno, zenen lanak ere ondorik da. Gaur oso jokaleak azkan dukatu nahian ikusten dugu, hankatxatzuk ere egin ditu. Ona odei, ona! Eta bueno, fai horiek ikustena, benetan dutudana, ikustena odei partu barran hau da, baina akaizko horiek fakturazko kokapetik, odei ikusten genuen hor, maztertapeko finalean ikusten genuen, aia esatuan abatu, kara garritura gatu enten behagin, kara garrizko partua jokatu zuen egun hortan, eneko zagarmen, ikutuko dugun eneko zagarmen eta Lander Ortegaren aurka. Bueno. Odei, egia esaten abat. Eta gegoian izan eno ez. Hori eta egu gaian iku kanala, baina bueno, epaia dago, epaia lagak onartu gara, eta bueno, horti ikusten ari gara pizka bat, amairu eta iruko, amairu laukoa ikutu dugu. Eta bueno, tanto dira txiki hori dukita bai, bueno, hori bost tantotara, leiren beste bipa eta bat, Ganto! Horta hori, ganto entotara. Bentaten dozko piso diguten ari gara, amigo. Bai dira, partidua sartzen, hori ikusi du, dosi bitareta bataz egiten duela. Bertunatzen marka joan. Bai. Bueno, egia ezan garrete bai, partazo baino lehenago, odeirekin hori nekela bai. Patu behar de, bueno, odeitani taldekidek egalak bai. Opa! Ezkerrez eginako utxa, baizke emana, baina txaparen gainean justu. Bueno, horako akatxa tanto kantatzen jana, bai. Balio izan dide pixka ratxean uzteko. Bai. Eitsi Josu, odei azkenean, lehin azkenean. Utxa galan, azte utxa egin dugu. Tanto aurte zegan, baina. Azte utxa egin duen. Bai. Bueno. Bai, ez duk etatetuna, baina, bueno. Justo gara, bueno, badakite noiz egin beharko luketen gauzak. Noiz eskatu denbora eta hori dana, baina, bueno, beste bipa eta bat odei, gaman joztu. Bostu odei. Esaten ditutena, nire ustez hor odeik.
Ikusten da, Leire mozketa hori, Josu, Salvador bilatuz eta alketara jokatuz. ikusten da igual Loreineko nekatuta Maradona, bai txokera eta baita galea mugitzen ari da, Alvaro asko bat babesten ari du. Bueno, gorriekin konpatuta, ikusten ere bai Josu nire laguntza konkreta ere bai. Eta bueno, Alvaro ere bai pixan laguntza dira, bueno. Eta hortxe ikusten dugu amaseko galpilotako armaia. Gaurkoan, hasieran komentatu dut bezala, aditu final izango ditugu, lehenik eta ben orain jokatzen ari den Josu Eskizar eta Leire Esnal, Álvaro Valor eta hori azteazu bikoteen artekoa, adimen urritasuneko tenisiko pilotaketako gotzen liga gorriko, multzo gorriko lehenengo final hau. Ondoren, bigarren partidan gurtu hartuko bazketaletaz jokatzen duten jokoaren arteko final ikusiko dugu. Eta bukatzeko, adimen urritasuna duten kategorian ere bai, liga urdinean, beste hirugarren finalak, gero nolakiko dugula hortaz zitzeitako. Bitartean, bueltan, Álvaro ezin izan du pelota garran, eta horrein ez dut izan dute, orain Leire mozketa. Bueno, Álvaro. Orain mugiaraziz, eutxio txokora. Leire zera, eutxio dei. Apa dei. Eutxi, Ona, dei, ona. Hor bilatu behar dio dei, Lehen komentatu ditudan Leiren eskubi hori, Kostaz zaio, baina, bueno, azkenan bat bilatu du. Ja, horako gehiago bilatu ditu. Baina atxeanekin bueltan, Mariteko hori komentatu izana, eta ondo bilatu dio atzean zabalean. Epa, baina Leire iriste du. Bueno, bai. Kanto urdin, honek ere. Bai, lehen Saque Álvaro, arro, oso txapartu egan bai. Eutxi Josu Gainez, Eizera Horrei, Biparetan, Josu bilatuz, ondo Josu lekuan eta Eutxi, Moztu godik berriz, ondo atzera azkarrak dena bilatuz, Eutxi Horrei, kombinatzeko aukerak Leire bai, Leire. Bueno, hor, Leire pixo bat ateratu. Azkaren arteko pelota ikusi dugu, Josu sartu da, eta ez da gutxi. Eta urdinan lekura zen, atera joan. Bai, amazetan. Hortxe daude. Bai. Bueno, Leire itxi, eta Leire demertuta. Hartzea, tanto bakarra, Mikel. Kanpo bakarrean jarri dira. Vamos eta amasei. Oida, guk beti nahi izaten dugu, Mikel, emozio pixa bat. Bai, noski, bai guk eta Bai, gerturatu dian jendeak bai, beste bipa eta oto dei. Epa Josu! Etxetik ikusten ari pelota zalei bai, ez? Bai. Eta guain Josu bai, bipa eta garantako da. Bai, hori da. 17 eta 15. Bueno, ikusten dugu horretu Mikel, kanto bakarra urbildu dira, baina, bueno. Kanto hilala piztatu hori zabaldu. Hola, hori gainera. Beraia dira nahi dute. Bai. Horrek moztu, eutxi Leire oso moztenez. Alu. Esan dezu bezala, Itxi.
hor bilatu behar dugu. Oso ona hori pilotazo hori horrela jota. Bueno, Amaseiaren azortzi. Badikoa partida aurrera, badikoa final aurrera. Partida polita ditut geratu zaigu. bai, ikusi hor azterako Leirek eta Jostuk zeugaten bentaja handi hori. Eta Leire, defentsatik eraztuela pasa. Gane, bueno. Bueno, hiru atxenak txeden aliak ja agortu dituzte. Hemendik aurrera beste patatan nuke. Hortza haude, lautan totala, baina bueno. Bai, batera ere gerturatu dira, izia hortxe, batera egon dira, berdintzeko aukerarekin, izia iritsi, eta berriz lautanteko margena daukate horiek, ikusi beharko baina azken txampantan nola bueltatzen diren ikote urdinak, eta Bai. Bueno. Oain ikusi beharko atxeden alditikan bueltan, zertatzen. Horriek hortza gate bostan totala ja partidua, baina bueno. Seguro nago urduinek ez dietela tantak ere sustiko, gora oraino dei. Dei pazientzia pisatu edukitzen nuen. 21 eta 16, gorrien alde, Josu Eskizabel eta Leire Esnal, biak Zumaia elkartekoak, pilota elkartekoak, gertu daukate Gipuzkoako Euskal Pilota Gipuzkoako txapela. Besto nago deik orain. Gutxi Leire, berriz ere hogei. Beste zogei bai, orain egin duen betela iruterdi gutxera bera urbildu. Zer ondo Leire, mozketa hori, partidan ja horako mozketa ugari sartu ditu. Ikusita partiduan orantxe bertan Leire labetatik noberen aitzaten ari da, hor nire iritzite. Bai, Albaro bilatzen, odei mugiarazten, ondeskatu da Leire bai. Eta bueno, lehen komentatu den bezala, Leire Albaro Alabaren bila dabi. Zurutetan odei ere Josturen bila dabilen ikan, baina bueno. Kan eguna, odei asko babestu behar du Albaro. Bueno. Bai, azkenan, aprobetxatzen pixkat hori ezta, jokalariak mugitzen saiatuz, zuloa eta tanto egiteko hori, zuloak eta hori bilatuz, ondo biatzelariak, aurrean ere, defentsan Josu oso ondo ikusi egu Airez sartzen, oain Leire berriz zabalera. Ondo Josu Airez, odeik oain aukerakoa, eta txapa bera juntzaio, mozketa hori. Hortza gari da partidu, bitantotara, 23-16. Atxeran eduki duten bentajan hori ja berreskuratzen, Bai, hori da. Komentatu egun bezala, akats asko ikusi ditugu, opari asko, eta Odei, eta kanto. Bai, ondo moztuta, eta... Odei ez dago, Odei ez dago ekiteko. Odeik ez du partidu arte bukatu nahi, Hau bukatu arte, jokatzen jarraitu behar. Ikusiko dugu, hain ikan ez dago ez esan da. Bai, Odei azietan bere buruarengan konfiantzazka hor bilatu behar du Odei, Leiren eskubi hori. Ondo Leire. Hala luke eta aukera, Baina aukerakoa moztu.
Ondo berriz Leire, ondo. Berriz Leire jagatxoa. Oain Leire moztu eta aprobetxatu zaukerako hori Leirek. Beharki moztuta, 24garrena. Eta tanto bakarre daukate txarrela. Tanto bakarre daukate txarrela. Bueno, Josu hortxekoa. Txarrela. Sake azker marena da biatuz. Ondo odei. Ondo odei. Asko betu odeik. Kerraki, no? Bai, nahiko seguru ikusi egu ezker horrekin odei. Defentsan. Oain atzeladien arteko peloteoa, ikusten nahi beha. Leire bira Albaro bilatu. Eta oso bilatuta eta bukatu lehenengo finala. Eta Josu Eskizabel eta Leire Esnal, Zumaia elkarteko bikotea irabazle. Bueno, hortu ikusi dugu markatu den partidua. Kenpinen hor Leire, Albaroren bila, ikusi dugu. Odei ere, bueno, hortu ikusi dugu Josuren bila bai, baina, markatu den betela ulkazko. Bai, esan dezakegu baina bikote senduagoa osatu dutela gorriek. Eta hortaz, bai, garaie, berezitako garaiak izan dira. Leire lauetatik, jokuan gehien eragina izan duena izan dela esan dezakegu. Oso ondo aritua pelota aldeatetik bestera mugitu, defentsan ere bai, zabalean bilatu. Leire, ikusten ditugu zuri, batez ere pixkat jokuaren pixua hartzen, beste bikotea ondo mugitzen, bilatu zuloak, nola aurkitu zea? Ondo, inditu dutz batzuk eta hola, baina bastante ondo, eta helburua zama pixkat Albaro bilatzea badakigu odei atzian da oso seguru biltzeala eta dana jasotzeula eta orduan Zabalea, bilen tartea pixka eta aurkari mugitu eta hola zaiaua eta oso ondo junda eta Josu oso ondo jolaztu du, Zabaleatik oso ondo jaso ditu pelotak
eta aige hobetzen da zakiak eta ere gero eta hobeto ditu eta kaso iteigu eta aida ikasten aurrapen oso handia egin du eta niretzako aurreneko txapela eta niretzako hori pozgarria Zumaira etortzeian beste pelotariak txapela irabaztia, alkarrekin baldin bada hobeto bi klub berdineko. Ondo hori da, Josu, Leirek esan du bezala, egia igual hasieran pixkat, akatsak egiten hasi gala, baina gero defentsan eta oso ondo gaitu zehala, zemu sentitu zea, nola aurkitu zea kantxan? Kantxan ondo onan, putu duba, ondo, zermenan, inen ondo, multu ere bai, eta bi bileta ondo betele, txapela ere bai. Noski hori da, biparetak sartzen ikusi zaitugu desiente, airez ere defentsan oso ondo, beraz pozik ere txapela etxedera mateatik, Zumaia klubera, ezta? Bai, Zumaian ondo onan, hemen bat ere bai, atkonen ondo, betele bai, hemen betele bai, eta ondo. Noski, bai ez oso ondo ikusi zaitugu, eta Leire, zurekin bukatzeko, final hauetan aipatu gara dago, azu emakume bakarra zehala, eta hori ere ez, emakume gutxi izan ditugu txapelketan zehar, baina agian, zu ikusitare finaletan emakume gehiago animatu daitezke txapelketan parte hartzera, orduan ezakit, mezuren bat eman nahi badiguzu. Anima daitezela edozein herritako neska Donosti aldekua, Zautze aldekua, Gorillo, Zaraudu, Getarilla, eta gero Azpeititik egin da, gu bezua zabalik hartzea iteula emakumeak eta gizonezkoak eta gaztiak azten baia beste taldetxo sortu genugela Zumaian beharren arabera eta gu ongi etorri jaingo jeula etortzen da nahi, neska edo mutile izan. Eta honek azten jarraitzeko, mindarak kiston indarra daka eta Zarautzek jende pilo daka, gaztiak ebai, eta Zumaian animatzean ere helburu hori da, beti hori izaten. Gu hor gaudela, baina gaztiak kirol aukera baina ez ondile eta pala gustatzen bazaile hurbiltzeko Zumaiko herri-eskolako frontoira eta itzeingo genukela eta ostegunetan 6:00 zazpitaretan entrenatze dut. Bat ematen nahi baldin badu animatu, edozein herritakoa ongi etorria izango dela. Leireren hitzekin dena esan dago, zorionak biei, ospatu txapelaz eta ospatu garaipenaz, eta beste bat arte. Eskerrik asko.
jende gehiago. Deco. Le voy a dar yo esta saliva, basta con un setazo de fútbol de puta. Basta con un setazo de fútbol de puta. Ya, buen cámara, tío. Ya lo que mira, mira la que me ha pillado el cabrón de Liga. Mira. No, no, el Ibai. Venga. Oye, ¿qué le va a hacer? Vaya par de cabrones. No. Vai, è un guacic. Vale. Oye, si quieres ponerte aquí, venga, te hacemos una. Podemos hacer. Compartimos micro. Feo de Hacían Urduri llamar, muy precipitado un poquito, pero bueno. Casa ahí, está bien. Estaba echando de mano. A la zurda. Mira que de mano a mano. Siempre le buscas una derecha. Claro, un poco fácil. Quiero decir que Indagu, hoy igual flojeamos un poco, pero. Marcado. Ya. Pues vamos, nahiko. Taberna hau dago, pero ez dakitze mobidan bat ez zera bat haitxita gola. Pena, bai. Eskaronar, entonces denak dira. Mento del taberna bagara, bengo hau. Lehen urtean egun kane jogate, nahi eta ikargaleko zuten egan bitelago bat, nada. Bueno, hemen jarraitzen dugu Amasako udal pilotalekuan. Lehenengo finala bukatuta, guain bigarrena astera dikoa. Kasu honetan, Urbildun Artiko Omazko paletako pelotariak hortxe iruditan. Bikote gorria, Aingeru Senperena eta Edorta Deanta izango dira, eta bikote urdina Manu Quesada eta Germán Elkoro. Hemen aipatu dezakegu, Edorta Deanta hasiera batean Joseba Lasarekin bikote zela, baina Josebaren lesio batengatik, Aingeru Senperena ordezko bezala jokatzen ikusiko dugula. Eta, hemendik ere bai, besarkada bat eta zain osatu badia Joseba. Hori da, osatu badia, Joseba ikaretzko jokalaria da. Hemendik ere bai anima asko, eta azka zenatu zurko betelaria. Bai, azkenean pena da ez, finalerako saikatuta. Joseba Lasa eta Dorta da, baina bikote sendoa osatu dute
txapelketa guztian zehar. Txapelketako Ligasako partida irabazita sailkatu dira finalera, eta lastima lesioagatik jokatu ezin izana. Aingeru senperena, hemen daukagu, berare pozik egoa finalea jokatzeagatik. Eta hori, eta aurkari bezala, Manu Kesa eta German Elko gure bai, txapelketa sendoa dute, finalera sailkatuz. Eta sakea urdina izango da, Manu Kesa egingo duen sakea. Alpatu dezuna bai, Joseba eta Edorta partu guztik irabazita iritsi ez dira finalea, eta pena handia eramatea finalea iritsi partu guztik irabazita, eta azken antu partidu hori, eta final hori, izanako lan guzti hori horregatik azkenan finala jokatu izin izateaz, asko itoratu, eta finala gure hori bestatzen jokatzea, eta gizartzen zituen amorrua edo pena, eta gizartzen zituen, baina Eta zira bigarren finala, hortxe horta, maian, pelota, azkera baten netan duguna, hortxe ikustira Edorta, zerbait esaten Espainiari txapa bota duenean, azizaigu gure betiko Edorta. Germanek utxa, kanpora juntzaio, eta lehenengo tantoa, Gorrien alde. Bat eta huts, sakea oraingoan, Aingeru senperena Goiaztarrak egingo du. Bidanea Goiaztarra. Sakea ondo, ezker aldera, Germanek ezin eutsi. Sake hona Aingeruk. Aingeru Estan finalea saikatu, baina finala Ederki aprobetxatuko dago Aingeru. Ederka estarekin ekatu dugun bezala bikote sendo eta indartsu hori osatzen ebai. Eta ustez Bai, nola aurre ikusten dugu finala iraitz ze esango zenuke, nortzuk dira favorito? Gero ustez Aingeru eta Edorta izango dira favorito. Edorta patu behar da, Edortaren esperientzia eta, eta behar da, Edorta labirutatik veteranoren aldera. Eta, baki zerren joku hau. Eta, bere esperientzia eta Aingeruren jokoa, asko ikutuko dugu, ez hartu beste kanto. Edortaren dejada hori. Eta aipatzen zenun bezala, aurkezpenan ere komentatu genuen, Edorta hasi zen bere garaian, hor Usurbi aldean, 2005 inguruan edo kirolau probatzen, eta pixka hortikan hasi zen, eta hasiera horietan hortzegon Edorta jokalari bezala. Oiduiu Sabiaga eta lagun batzuk lagunduta. Eta ona hor pelotazoa. Zer dintzaio eta komentatzen zenun hori, Edorta gero padelera pasazan ere bai, eta aurten ikusi dugu berriz pelota bueltatu dela, txapelketa ezberdinetan ere ikusi dugu jokatzen, maila handia daukan pelotaria da, fisiko handia daukana, joku asko, teknikoki ere ondo aritzen dana, eta guretzako pozgarria da, horrelako pelotariak berriz kantxan ikustea eta goza dezagun Edortaren jokuaz. Eta baita beste iruna ere, noski. Eta ikusten ari gara, Edorta Aingeru baino joku, Aingeru baino gehiago ari da jokoan tarten, Pakitor Aingeruk pelota eskatu dio noztez, momentu honetan Edortari gara gehiago jokoan ikusten, Bai, hor, bipareta saiatu da Edorta, hutsa handia egin du, eta, 2 eta 4 momentuz Gorrien alde. Dejada Edortak, eutsi Germanek, altzun bezala,
Aukerako edortak, moztu, oso ondo, iritsikoa, German, bai, Zabalea eta gainera, hortxe Aingeru, primeran eutxita, Aingeru beti erakuste du defentsa handi hori, ez? Defentsa erakoa, Aingeru, maipatu izan bezala, ez? Aingeru, pelota bizia da, eta bueno, hor Aingeru tanto atartea hona Manu, Manu eraman. Eta iritsi, baina Germanek ezin altxa Germanek. Komentatzen zenun ez da, Aingeru ere txapelketan zehar ikusi dugu nola mugitzen duen sila, hor ere iruditan ikusten du nola erdirago kolokatzen den, izan ere gero Zabalera iristeko gaitasun handiak dazkalako, aulkia oso ondo eta oso azkar mugitzen durako, hor ikusiko dugun bezala iritsikoa, eutxi, Aingeruk oso ondo, eta gora Germani, gora juntzaio, 6 eta 2 gorrien alde. Lau aldeko tanto hori da mate, bai Aingeru eta bai edorta, baina bueno. Guzti dut, bai Manuk eta bai Germanek ez dut dizkietela tanto bakaritzeko. Eta ere eskarriko zen dugu. Ondo Manu, ondo moztuta, iritsiko edorta, eta Zabalera ze ona pelotazo hori, eharra jokaldia oso ona edortak. 7 eta 2, eta bueno, ikusten ari zearen hori esateko, komentatzeko, fijatuko zineten nola kasu honetan, hori gurpildun aulkian jokatzen den, pelotak bi bote emateko aukera dago, beti ere lehenengo boteak kantxaren barruan jotzen badu, gero noski lehenengo botean edo airez ere jo dezakete pelotariek, eta sakea, kasu honetan sakea, botea 3an eginda, 2 pasa dute eta 4 pasa dute. Eta bueno, pelota ikusita Mateu, komazko pelota dela, Mateu, batzuk pentsatuko dute ikusten, zerigan ikusten ari duen pentsatuko dute Frontenseko pelota dela. Baina bueno, esan behar da, pelota Frontenseko Mateula, baina ez da pelotan bizio, ikusten bezala pelota motela bai. Eta bueno, bain urdinek eskatu dute atxeen alia, gauta garatu barri ikusten. Bai, pixkat lasaitu ere bai, Urduri Xamar, German agian Urduri Xamar ikusten ari geha, pixkat ere, lehenengo partien esan duen bezala, pixkat prezipitatu Xamar edo. Azkenan, olako aurkariekin, opariak itea, opariakin ezkero oso zaila partia irabazializatea. Eta, pixkat lasaituta, berriz ere partiduan sartuta nola bueltatzen den bikote urdinak kantxara. Eta, hortxe, Aingeru edorta, indikazioak jasotzen. Eta, guztena ez, bai Aingeru eta bai edorta lasai daudela. Bai, esperientzia hondiko pelotaria dira, urte asko gara mazkite kirol honetan jokatzen. Hortaz aparte ere, komentatu dugu edorta padelean ikusi izan dugula, Aingeru ere handbikearekin ere ikusi izan dugu, Behobia Donostia lasterketetan lehiatzen. Eta, Horiek aipatu dute bai, ez du aipatu Manuk ezada, okeres bano kemen taldearekin batela, esgrima egiten duela bai. Pelotaria eta espataria. Hori da, Manu palaz gain ere esgrima egiten du, kasu honetan Fortuna klubean. Eta aipatu duzun kemen taldea, bai 4 pelotari hauek, Donostiko kemen klubekoak direla. Beraz, beraien artean entrenatzen dute, asko ezagutzen dira elkar,
Orduan, bueno, Baina, sekretu asko behaien arte, ez dago. Baina elkartana, lau pilotariak talde berdinekoa, baina kantxaren barruan etxaiak. Noski bai, ez hor finala, ziren denek nahiko dute. Está matando ese fuera de la cancha, muy amigos, pero dentro de la cancha, enemigos totales. Eta hori azken finen, asko nabarita, Deja da erra, eta ez zinantxa Germanek. Palereko tokearekin. Bai, teknikoki horta sofin ibiltzen da, ikusi dugu jokali honetan. Eta pelota atera den arren, bai, German ez da guztiz ondo jarri pelotan, eta ezin izan du altxa. Eta aipatzen zenun nire izugarratu. Kantxan ere zu ikusten zaitugu, jokatzen, bai Palaz Mindada elkartean, bai Eskuz Aldezarreko klubean. Eta gainera urten, epai ere aituzea Gipuzkoako txapelketa honetan, beraz partido guztiak ikusiko zenuten. Eta nolakoa zuretzako ere bai, pelotaria da norbait, eta kasu honetan hemen egotea partido hau komentatzen. Vale, bueno. Azken finen, pena, barruti ganez. Ostatu naratuen gatikan, jokatzeko lizentziari ezin izan duen atera, palan jokatzeko. Beste esperientzia bat ez, epaile bezala, epaile ere ikusten zaitugu beste txapelketa batzutan, aurten lehenengo aldiz Gipuzkoako euskal pelota gokituko txapelketa honetan. Alertatik, ketu behar dituete bai, aukera hori ematia, Gipuzkoako federazioa, alertatik egin bai epaile lan egiteko kontaktutan agatik. Arraro egitea bai, urte dara matan pelotari bat, nire betalako pelotari bat, aurten palan jogatu ekinetana, barrutik inbirik hautsa patatea, kanpotikan gogo gehiago handikan, lehen ikusi ditu dau jokariak ikusita eta ikutuko dituna pelotariak ikusiko eta oantxe bertan maiatik analitza eta pelik jokatuko bazartea. Iritsiko dira zure aukera, gaurrerago, txapelketa askotan ikusten dugu, maila handia ematen. Oantxe bertan, Cristo defendan gero marre mia vida. Hortzi bidatu dio bializ, Germane baina nola defenditu den nahi gero. Epaten dut nahi, oantxe bertan, Gipuzkoako txapelketako lauterriko txapelketa denez jokaten. Eta, horreko azten, partea edukin nuen, eta, usten dutenean, gutuko duten pelotari baten alka igual, konkisten honetan pelotari baten alka jokatu duen. Eneko eta Gaztumen, Antzuelarra. Eta, hemenika, bere partu ezin izan zuen jokatu, eta zazpin ninduan momentu hortan, eta kan leza baten ganta lana, hemendikan, ato beharkin itzein nuen, zen guztegon jakiteko eta, jakitu entzentako, nire urte gitantzen ato, eta, neko zagaztume honek, urte, zoren urza parte, zen guztegon galetu nion, eta, momentu hortan larrealetan zegoela, eta hemendikan animo asko bidali nahi dizkiot, azkartzen hartzeko, eta kantxan ikusten duan berriro. Hori da, animoak eneko hori, zorionak zuri, atzoko partez ere bai, eta esan dezun bezala, nahiz eta aurten txapelketa honetan parte hartu ez dezun, baina bai parte hartu ezula epaile bezala, hortaz aparte, jarraitze ezula pelota munduan murgilduta, eta, seguro ere aurrerago ikusiko zaitugula horrako final bat jokatzen. Eta bitartean hemen Gurpildoko finala,
Bai, pasara handia ematen bikote gorria. Urdinak baindik ez ditugu partiduan eroso ikusten. Eta aldiz gorria behaien lana ondo iten, txukun, Aingeru lehen aipatuz bezala defentsan oso ondo. Edorta, pelotan, jokuaren ritmoa eta erabat kontrolatzen. Horre ere gaina bipareta ikusi egu, Manu ez da iritsi. Justo nahi bai Manu eta bai German, tanto joan bila irian amaio. Bai Edorta eta Aingeru tanto azartea oso zaila gata. Bai, bikotea handia osatzen dute, azkenen falloak eta ekin behar dituzte Manuk eta Germanek. Manuk ezkerrez, agian Germanek eskatu ezkero pelota hobea izango zuen. Eta tu aipatu, baina, gurpilen alteri duten pelotari garrantzitsu edo niretariko bat aipatu beharko nuke, Beñat Litaso. Aur beti ikusi nantan dugula hor finaletan, eta aurten arrari dingo. Bai, aurten esan dezun bezala, Beñat Litasok txapelketan Aingeru Senperanarekin jokatu du. Bai, ados. Kasu honetan, ezin izan ziren finalera sailkatu, eta esan beharra dago ere bai, beste meritua izan dela, bai, German, Manu, Joseba Lasa eta Edortarena, eta merezimendu osoz dauzkagula gaurkoan bi bikote finalistak, eta, seguro Beñat etxean egongo dela partida ikusten, ingo dugu Beñat, eta baita beste Beñat, esan ez bezala, pelotari handia, beste final baten ere ziur ikusiko dugula, aurrerago. Ondo German, pelota zaila eramaten, Aingeru sartu da herrira, eta ze ondo moztuta. Eharri zabaleratuta. Bai, ikusi egu, nola sartu da Aingeru barrura daino, konfiantzarekin bere mugikortasun hortan, eta jokaldia derki jokatuta. Aingeru nahiko lasa, behar nodol bero horrekin. Aingeru osto laze ikusten nahi gara. Bai, nahiko templatuta ikusten dugu, bai. Izan daiteke ere markagailuan alde handia daukatelako. Enuke nahiko goztu izan baino, nik gustatuko ditaiak Aingeru girazten bali magu txapel hori behak. Garra, German, noia bueltan, sakeko buelta hortan edarki, German. Eta venga, a ber. Aingeru txapel hori jatziko, baina, posgarri izango litzateke txapel hori jota behak. Bai, noski baietz. Noski baietz. Haze sakira Manuk, txostan jota, Edorteak ez zinaltxa. Eta hona sartu Manu goran. Pare bat anto orain sartuta jarraian. A ber, Urdinak, erreakzionatzen duten. Gerturatu daitezkeen markagailuan. Hor aukerako Germanek. Ondo atzeratu, Airez Edorta, oso ondo, denbora eman gabe. Ezkerrez German, Aingeru bilatuz, sartu Aingeru. Eutxi Germanek, baina Aingeruk, aukerakoa, atzeratu. Airez German, Airez ere Edorta. Oso ondo German. Eta ez zin Edortak, ez zin altxa pelota hori. Hiru tanto jarraian bikote Urdina. Venga, a ber, gerturatzen dien. Alde hori nikan tantokoa da, eta para tanto gehiago tartituzten hori. Aldea handia bai momentuz. Baina hortik segitu behar dute ez da. Akatxikin gabe, behaien lana txukuniten, aurkari pilota zaila jartzen. Arrisatu dezatela, horre Edortare bai ari den bezala. Eta batzutan arriskatuta, gero akatxak. Azken fien hor, jokuakin, jokuentzaren eta konfrentzak azunen, tantoak hona zarteia, lehenengo partuan ikutu duen botela, odei ikusten tan konfrentzak intola, tuertot
askotan aipatzen betela, bueno, nahiz eta jokoak gineo, suertea eduki behar da, baiet, suertea atuela lehortu manima, ondo, erotzen egon baga, ja, akaba. Eta kasuetan, odeik ez dutan, suertea eduki, eta lehire bere kasuan, bai. Eta guantxe ikusten ari gano betela, lehorta... Mucho, Germán. Kriston jokoak dago, bi pelotariak ale bat eta Mucho, Germán. Bai, baina, bueno, hain dira, defentsa ona erakusten hain tanto-ontan urdinek. Baina aukerakoa Germanek, iritsikoa bai, hain geru, ondo moztu. Germán, eutxi, eta baina edortak aukerakoa. Atzeratu. Eta buruz gain. Ona. Defentsa ona, hain geruk ere bai erakutsi guna. Tanto ederra jokatu dute bai. Eta bueno, hortzegan ikusten ditu urrengo parte jokatuko duten lau pilotaria berotzen. Bai, ja prestatzen jumarko dira, hauek, bueno, ritmo azkarran ere, lehenengo finala esan duen bezala azkar hasiak, edo, bueno, markagailuan gerturatu dira eta hortxe egon dira bi bikoteak. Kasu honetan ere finala azkarri joa, margen handiarekin momentuz, eta urrengo finalistak, bai, prestatzen jumarko dira. Laster behaien momentua izango da. Atzeratu edortak, txokora, eutxi Germanek ondo. Deja da, edortak, iritsikoa bai, oso ondo. Buruzain pasan nahian baino ezin, eta horra be... Oso manu. Mucho manu, iritsi da. A ber, orain atzean. Apa, Manu. Ai, ama, Manu, bueno. Hortze zegoen Bai, ezin izan du altxa. Esfortzu handia egin du lehenengoa jasotzeko, bigarren hortan da ezin izan du pelota jaso. Esfortzu handia egin dute biek. Bueno, hortze hori. Eta atxeena eskatuko dutela emate du. Eta, bueno, aipatzen genuen ere bai aurkezpenean, asteazkenean, bilagunan egin genuen aurkezpenean, Gipuzkoako Euskal Pilota Federazioko zuzendari teknikoak komentatzen zuen, aurten ibili gehala pixka urpilonalkiko jendea erakarri nahian eta entrenamendu batzuk egiten eta orduan hemendik ere, bueno, animatu nahiko genituzke kirolariak, pala proba dezatela, entrenamendu batzuk egin, ikusi kirola, atxegin duten, proba dezatela. Askotan estatea, niko iraule honetako balio, probatzen ez dut bat ez da galiten. Jende asko gaztak abotaztu eta hori ez da hola, jendea abotaztu menen behar jenalatzea da, baina gogoak, hasta bota barren gogoak jarri. Gogoak jartzen ez balen batzu eta, kontatzen ditu dena, probatzen ez balen batzu, bidez ez dut joakingo kirol hortako balio ez du noet, Oso hori da, mezu hori garrantzitsua, azkenan proba dezatela, kirol ezberdinak, aipatitugu hauek ere kirol ezberdinak egiten dituztela, hau probatu dezatela, kasu honetan ere bai, badaukagu jendea, gurpildun aulkian egunerokoan ibiltzen ez dena, eta iristen dena, ezakit amputazio batekin edo lesioni gabe ikusi dugu jendea, desoietasunik gabe guk kasu honetan ez dugu azterketarik egiten. Orduan, etorra daitezela egun baten probatzea, jarri daitezela, gurekin harremanetan, bai Gipuzkoako Kirolagokuen Federazioarekin, edo Pelota Federazioarekin, edo, baitare Kemen klubarekin zuzenean, proba dezatela kirola, eta gero erabaki dezatela, nahi duten jarraitu edo ez, gero ez dute zertan txapelketan lehiatu ez da, eta... Baina garrantzitsua... Apatzen ari gana bai, ni nire gatun, lehen aipatu dutun betela, eskubidean jokatutu bai, eta Gipuzkoa mailan alimen urritasun takik, pelotari batela gehiago goan, baina alimen urritasun maila dakatun aletik,
eskupilotan egitzen bakarra momentuz nina. Eta autu nuen bai hor Tumara kiloikartan egun pilotare bat, edo menuritasuna bat. Da kurti intun, eta bueno. Nik nahiz eta adimen hurritasuna duke, ez nuela, ez nintzen azka bota, pero eskupleta botatzen egiten, hor aletarrean ibiltzen nintzen, bueno, hobioa fiziko betela ematen nintzen hor eskuz jogatzen, eta bueno, oain arte, hortzen ari leskuz, Haimen hurritasuna duen bakarra naiz momentuz, ez dakit hor Gipuzkoa mailan bat-ematola ibilikoan ez? Bueno, nahiz eta haimen hurritasuna duki, eta nezuna, beste kirol asko daudela hor gehiago, animatzeko, ostra. Hindi animatzen. Egarra edortaren deja da. Txostean jo dut eta Germanek ezin ezan du altxa, lehen ere Germanen deja da polita ikusi dugu, tantoa sartu duna. Eta, bueno, esaten zenun bezala iraiz, nik uste hemen ere telebistan azalduta gaur ere igual jendeak, egun bat jendea, ez dakina posiblea, gurpildun aurkian palan ibiltzea, edo adimen urtasun daukan horreit palan ibiltzearen eta hori, gaur ere ikusita eta zuk esanako guztiarekin, agian jendea erakarri ezakegu, gerturatzea gure gana, beldurri gabe, beste gabe, probatu ezatela, gero erakiko dute jarraitu nahi duten edo ez. Hori da. Eta hemen txera. Hemen aldea gora galo. Kasu honetan adibidez, txapelket, bai, margen handia. Eta, bueno, komentatzen zenun, berre pelotarien bat lehiorengo dan eskuz jokatzeuna. Bueno, gure kasuan, txapelketan honetan adibidez aurten, 27 pelotari izan ditugu lehian adimen urtasuneko kategorian. Pixkat, aipatitugun lehen elkarte ezberdinetatik, bai Zumaia elkartetik, Zarautz elkartetik, Mindara elkartetik. Baita ere gaur ez, gero ikusko egun Xabat, Askasibar Antzuolarra aurten hasiena, Antzuolatik ere bai baukagu, gero Josu Arratioela Antaundik ere bai. Orduan, bueno, Oñati Arbat ere hortzean bai, Mikel Jurado bai. Lehen gorten jokatu zuena, ondo guratuko hor pelota bai. Eta hori da, beldurrik ez izatea eta beraien lehenengo aukera bezala, behaien herriko pelota elkartean galdetu ezatela ea aukera hori daukaten. Eta... aukera hori, patena hitzina betela. Aukera hori badaukaten ez, eta baldin bagate, jakin da beste klub batu daudele bai hor jokatzeko. Hau egandu. Oso ondo iritsita German deja horta eta gaina gero aprobetxatu, hortxe errepikapenea, iritsi eta gaina gero goxo garutzi du deja da txokuan. Manu Usakia, edortak nahi eta zabalera eta falta izan da. Bueno, 11 eta 22, marka joan. Alde handi hori egon da, markau ekipuntu hemen baute. Ondo. Hortan aleginduko dira Manu eta German. Sentsazio honekin amaitzeuten partidua, tanto batzuk sartuz, hau adibidez, zabaleratu, ondo aingeru, egarra defentsa, Airez German, atzera edortak, txoko aldera, Mucho German, egarra, defentsa, baina hor edortak dejada primeran, eta ez da iritsi German. Ze ondo markatzen duen hori edortak, jokaldi hori eta nola hartzen duen, ze ondo egiten duen. Asko urten zaio jokaldi hori, bere adu eta gol. Bai, teknikoki sona. Eta ingero bere bai, eta duguna, defentan oso bizia. Bai, asko muitzen du zila, lehatetik bestera, asko laguntzen dio edortari, lanak errazten dizkio, eta horrek asko egiten du. Mucho Manu. Ondo Manu Airez, jokoa moztuz, Hermanek espatillo, Manu. Edortak, eutxi Manuk, berriz ere edortak, Zabalera, hor dauka Manuk. Atzera edortak oso ondo,
Altxoko ez da iritsi. Bueno, Germanen pelotaka hori. askotan ikusi ditugu hau jokatzen, baina, bueno, ni askotan galitu izan diat, ez? Komo joan, nola jokatu duten gurtin alatuko, eta mugimenduen eta nahiko zaila, bueno. Kanpotik ikusi eta zaila matu, baina, bueno, Bai, dana bezala, hasieran zaila da. Bueno, bukatu da hortxe finala. Aingeru eta Edorta irabazleak. Lagun artean agurtzen. 25 eta 11 amaitu da finala. Eta aipatzen zenun, hasieran noski zaila dela gurpil batean eseri eta pala eta pelota nondik handatorren eta pala eutxi eta ez dakizu oso ondo kolokatzen, baina bueno, dena bezala, entrenamentua eskatzen du. Horregatik bulta eta dana, eta Hori da. zaila matu, baina, bueno. Eta orain berehala finalistekin hitz egiteko aukera izango dugu. Aingeru Sinperena eta Edorta Dantarekin. Beraiz, laster Bai, la pilotaria, bestera, kereko la pilotaria beloteria. Bueno, hemen ditugu bigarren partiduko protagonista nagusiak. Aingeru Sinperena eta Edorta Danta. Bueno, alenik eta behin zorionak, bioi. Aingeru, zurekin hasiko naiz. Bueno, zu berez ez zinen final hau jokatzekoa. Komentatu dugu Joseba Lasa zela bikote titularra, baina lesio batengatik zuri jokatu zaizula final honetan jokatzea. Eta, bueno, aukera arki aprobetxatu duzu. Oso ondo ikusten zaitugu kantxan, defentsan, erasoan ere bai. Nola ikusi duzu finala? Hori da, zuek esan duzu bezala, kriston aukera tokatu zait Joseba lesioa izaki. Aprobetxatu errazean, oso guztua. Frontoien oso arinda libre ikusi naiz, eta oso guztua. Bai, ikusten zaitu gure barrualdera sartzen batzutan, jokaldia bukatu nahi hortan. Egia, defentsan primeran ibilizatela, hasierarik ere margena hartu duzu eta ez diezu aukerarik eman aurkariei. Hori da, hasieratik tartea atatzeko aukera izan deu, eta horreia gutzak hori konfiantza puntu dut eman dut, aurre jokada egiteko aukera, o pixka nahazteko aukera ematen zigun, oso guztu eta asmatu dut, eta pozik. Ondo, eta, Edorta, zu ere ikusten zaitugu nahiko komodo, hasieran margen hori hartuta hasieratik, nahiko partidua ondo juntzaizu aldapa, zuen alde.
ezakit, bai, jokaldiak ere bukatzen ikusi zaitugu, pixkat jokuaren ritmoa markatzen, nola aurkitu zea? Bueno, ni konfiantzakin nago, zuk esaten dezun bezala, ez? Eukideu bentaja desiente bat hasieratikan, da orduan, bueno, margena gehiagokin, pixka gehiago arriesgatzezu, bueno, gustora jokatzen, eta gero, bueno, aingerukin ere bai, konfiantza eman dit, bi paretak eta hori ondo kubritze zitun, bueno, bi pentsatze bikote hona indeura. Osa, que, bueno, Joseba Lasarekin bazinan ere, Aingeru Senperenarekin jokatzea ondo etorri zaizula esan daiteke, ikusi Aingeruk ere laguntzen zizula erdialde hortan. Bai, hombre, pena Joseba ez egotea, berarekin bi partidak irabazitut, bueno, berarekin ere bai ondo moldatzen ditzen, baina, bueno, hola izan da, eta penaz, berak ez egotea, baina, bueno, esate zut, Aingeru konfiantza emateu aurrean, da guztua. Oso ondo, bikote zorionak eta ondo ospatu txapela. Beste tarde.
Bueno, eta orain bukatzeko hirugarren finalarekin utziko zaituztegu. Kasu honetan, bikote gorria Xabat Askasibar Antzuolara eta Eneko Sagarmendi errenterian bizi da, ez da Motrikuko izan. Eta bikote urdina Mikel Vega errenteriara eta Erik Aton Donostiara. Bueno, a ver. Nola aurra ikusten dugu finala hau Iraitz? Egia esaten batu nahiko gorri. Nahiko gorri, Xabat Askasibar, bueno, aurten hasia gurekin lehiatzen. Eta, bueno, ikutia kriston pelotaria dela, asko sartela jokun. Eraztot nire oso nu moldatzea. Eta, bueno, bestalerrigan oso ezaguna den, da, bueno. Eta nire aurkari handi deden, bueno, Eneko Sagarmendi, veteranoetako bat, finaletan. Bai, askotan ikusi zaituztegu Eneko eta zu lehian. Noizbait ere bai elkarrekin jokatzeko aukera aukidezue Gipuzkoako selekzioarekin, Gramian esaterako, lehenko urtean. Eta... Bi urte jarraian jokatu genitun, lehenko urtean eta 2008 ere bai. Beraz, hasiera batean favorito bezala eman ditzakegu gorriak. Esan dezun bezala Xabat lehen hori aipatu dut, aurten hasia gurekin eta oso pozgarri izan dela bere hasiera hau. Ez genuen ezagutzen eta bueno, leheno esaten genuen bezala, bere ama galdetu zigun berze pelota aukera zeuden eta entrenatzen ibiltzen zela Antzuolako taldean bere entrenatzailearekin. Eta... bueno, aipatu behar ditu, Mikel Vega bai, bueno, lehen urtean bai Eneko Sagarmendirekin batea jokatu zela. Bai, ez da finaleako seikatu zen Mikel, Enekorekin batera. Luis eta zure aurka izan daiteke? Hori da. Hace partida jokatu nena, madre mía, mi vida. Eta gita bat kulturan genu, baina, bueno. Oso ona horreneko bipareta, Mikel ez da iritsi, aurretik Enekoren akatxe ikusi gura utaula pelota. Baina horreneko, azte bipareta sartu den. Aipatu behar da bai, beretan bizia diala bai, ez? Eta egin duen egin duen txabaten, baina, bueno. Sakea irutik iru, lautik iru ere egiteko aukera, irua pasagar dute. Baina, bai, lautik iru, irutik iru hor daude, eta seia daukate pasa. Lehenengo partidutik esan dezun bezala, pelota bizkat bizia badela esan dezakegu. Bai, otze Mikel, gehiagit. Intentzio bera, baina gehiagit. Bai, bueno, hauek pelota pixa-pixa egin jogatzea ez da eta eratzo diren. Bueno, agertzen muzkataten. Bueno, aipatu dugu Xabat Antzuolarra, Olalde elkartea uste dela Antzuolarakoa, eta beste hiruak Mikel Vega, Eneko Sagarmendi eta Erik Aton, elkarte bereinekoak, Minara elkartekoak, errenterikoa. Ikusten dugu ere, elkarteek zelan handia egiten duten ez da, zuei ere, entrenamenduak astez aste, txapelketak jokatzeko aukera, eta Leirek ere, hasieran aipatzen zuen bezala, jokalari gazteak behar ditugu, etorri dezela... Animatu daitezela ere pelotari gazteak. Arrobia ere eta behar ditugu jende gazte berria baitzain beste batzuei lekua utziz eta pixkanaka veteranoak ere uzten dijoazen enean. Veteranoak ez gara erretiratuko. Hortxe gaude Enekotan askotan ez dute jode, a ver cuando jubila ella eta Enekotan ez gara erretiratuko gui gorputa nahiko ezan harta. Bueno, eta zuek elkartean ere gerozta pelotari gehiago zeate eta esan ez gazte horiek, kaltatu zuntzun gazteak. Gazte naiz,
bai ikusten ari gara Mikel Vega, Erik Aton, lehenengo partuan jokatu duen Odei Azteatu eta, bueno, partida ikusten egon gani bai Gomez, bueno, bai esan daiteke, Mindala elkarteko bigarren taldean zaudela, ez? Bueno, bai lauak, lehenengo taldea igortzela, eta kriston aurre partu eman dutela, bat ez zela Erik Ebeak, Erik entrenamenduetan eta lan ikustetan, bueno, dana bota jartzen tan pelotaria zela, eta oain Erikek eman duen aurre partu bai aire, golpea bai hartu, kanta bukatzeko ekimena ere bukatu. Eta, oantxe bertan, Erik Ostola zer ikusten nahi nahi, ikusten hor buruko finalean eneko zagarmeniren aurka, solo tuta, bere... Ez dela ezaguten dugun Erik, eta momentu fondo Erik hori ikusten nahi gara. Bai, esan daiteke hori ez dela, ez? Final gutxitan ikusi ala Erik, orduan izan daiteke hori ere presio hori, eta esan ezin bezala oso gaztea da Erik. Duela urte batzuk hasi izan, baina aurrera pauso handia eman du, esan ezin bezala bai, urten Gipuzkoako buruzuruko txapeldunea, txapelketan finalera selkatu zen, enekoren aurka, nahiz eta ez zuen irabazi, eta orain ere bai, ikusten ari gara binakako, eta bira, ze jokaldi egin duen, ze bi paleta hona bota duen Erikek, eta ze aurrera pauso eman duen txapelketa honetan ere bai nire ustez, diferentziak markatu ditun pelotari izan dela, eta, guazen da ikustea presioa eta zemuz jasaten duen, eta finala hau batxutu. Tanto nituna, sartu den bi paleta hori bai, hor dagoela, ez? Erikek egiten duen lana eta aukera bai, eta behar bai, enekok bere gaitasuna ditule bai, pazientzia handikoa, nahi hortaz alortatean kontagiotuko bai, ondo golo. Bai, eneko oso pelotari segurua, bi eskuekin oso mamoratzen dena. Erike bai oso segurua da, bi esku, bi esku polita ditu bai, baina, larra xabat, larki biatuta da. Seita bi, marka joan, horra errepikapena ikusiko dugu. Erikek bi paretasea, besta lehenoko aurreko jokaldia hori. Xabat, askasiba sakera, duze. Txokora, eharra sakea, sake hona, Xabatek. Bai, horre dira, hor sakeakin asmatu minutu. Teixeko paletakin sartia, hor sakea sartia, eta baina, derkizatu tanto. Hor, aurre palto hori eman eta, aurre ajun beharko luka. Ondo orain Erik. Errestu hona ratu. Atzera enekok, ezker paleta biatuz. Sondo Erik, orain bai ezker paletera. Ezker ezeneko, sondo eutxi, ezkerretik ezkerrera. Sagarrendi. Eneko bai golpea egin ikusten dute, ostra! Lehen ezegan golpe hori, baina, Aurten ere fisikoki hobeto ikusi dugu. Entrenatzen ibiltzen da bai gimnasian eta gero, zuek asteroko entrenamendu horietan ere bai fisikoa eta nahiko lantzen dezuela esan digute. Kaina gehiagiz hartzen dute. Kaina gehiagiz, da. Azken finen kantxa barren fisikoki ondo duteko bai. Entrenatzaien lana eta patu behar da bai, ez? Bai, noski bai ez. Elkarten lana aipatze genuen, eta noski entrenatzaien lana ere aipatu beharra dagoela. Zu nahi eta guain, Gipuzkoako federatzen tartuta egon, eta marru, minara ikartan ere entrenatzaien minara gurekin egon. Eta marru zurekin nozu guztara minala, Kriston Peña eman zuela, entratzaile puesto hori ustea eta bestatu ustea,
bete esan ditu zurekin ere mindalekatzen guzti dugu minan entratu. Garai politak pasa genitun, entrenatzen, ez da iraiz. Jate, egia esan behar da. Garai politak, barreak, Bai, hori garrantzitsua ez, edozein kiroletan ere, talde kiroletan. Bueno, naiz eta hau ezen talde kirola, baina taldeko giro hori entrenamendutakoa eta hori ze garrantzitsuaen, eta zuek ere gustora egotea, zuen kuadrillak sortze dituzue hortikan, lagun taldeak. Horrein digoan dut ez, azti nintenean, eneko zeilakoeto eta, gaur egun jokalari ezten Ibai Castilla dela, eta, nila garen egiten nintzela sartzen. Baina, oain mindara elkartan nola aztian, lau pilotari etetik oain 10-12 bat hola geha, eta taldean nola aztian ikusita, ostia, alertatean oso pozgarria. Eta laute elkartak bere pilotariak ditu, kantelatik batzu dira digo dira, eta berri hori, azkeneko berri hura ikantana, lehenengo parte ikutu nire ez nare, Tumaian bertan, pilota egokituko taldea baitortia, hori bizto nahi kantan, albertarian. Hori da, aukera ikusizun lehirek ez da, Zumaia pelota elkartarekin hitz egin da, zegoela aukera sekzioa pelota egokitukoa sortzekoa, herrian bertan. Beti izan diala mindara talar, eta azken batala garaia beste kulu bat hori ikusta. Hori da, eta hemengo aukera hori aprobetxatzen dugu, beste entzuten gaituzten, beste pelota elkarte batzuk animatu daitezela behaien pelota egokituko sekzio hori zabaltzen, animatu daitezela, esan dugu bezala, badago jendea Gipuzkoan zehar, kirol ezberdinak praktikatzen dituztenak, eta pelota egokituko izan daiteke aukera bat. Alpartu de bai, pandemia garaian pasa behar genituen gara, momentu txarroiek guzta jokatu zintzen gerula noran mugitu, etxan itxita egon behar izan dure ikusta, eta guain hori eta hola, eta, berriz rekuperazio hori ikustua, gogo gehiago zartu ditu, Noski baietz, eta, Guango partuan, gazita ikusten egia, eta, Atxeen askatu bikote urdinak, ikusiko dugu orain nola bueltatzen diren kantxara. Sake hona, Xabatek, oso ondo erik, zaila zen. Nahiko egin du? Txokora berri zenekok, oso ondo erik. Nungo egon daiteke urdinen gakoa, pixkat partiduan gerturatzeko. Ez da, Gorri ez diogu zerrikiturik ikusten. Eta nituan zene bai, erikek joku hori badaga. Askotan izan dut, daukan malizia hori ata barko lukela, Oain zabalea bota duen bezala, Xabaten bila bai. Saiatu aia, ez da, pixka mugitzen, agian Xabati pelota gainera botatzen. Zer ikusi dugu ez, erasoan jartzen denean erik oso jokalari potentea dela, Mikeli Mozketa hori txapabera jintzaio, 10 eta 2. Askotan ez dut diotorik, Biguzkuruko txapeketa jokatuzunen bai, Jozabaltunaren, askotan ez, eta entrenamentuan ez da nire estatu jo. Kola maliz, botea jokatzen duenean, malizi, ikararrezko malizia da gala, pelota jeitzik botean, pelota nela jizten duen ikusti, eta askotan ez daten jo, si tuvieras la misma maliza al aire, serías un pelotario de la ostra. Sondoeneko bien tarte hori bilatuz, hor... Urdinak egiten ari da katxa elkarren zirte egitea. Bai, hor agian, pelota atera bezala agian. Erik bera atelari larentan egon da,
berak agindu beharko lioke, Mikeli jokoan tarteko berak pelota jamateko, ez? Eta bikote gorritik hori ikusten ega, behaien komunikazioa eta urdinak edukiten nahi ziona, ez? Eta hauen gako aztakin honen egon daiteken, porque bai neko zabatetan doa zartea bantxertan, oso zaila. Zaila, ez da. Moztu horreneko berriz, Mikeli ezker hori bilatuz, pelota zaila jarriz. Agian igual, Mikel Bega nahi aurre txamarran dago, ikusten nahi gaur Mikel bi anparo nire iritzit Mikel, Eta aldaketa, ikusten ari geha. Erik aurrean jarriko da. Nik hau ez nuke Mikel egingo. atzean. Nik hau ez nuke egingo. Hau ez zenun ikusi txapelketan zehar. Ez. Ondo juntzizaizkien gauzak, baina orain hori aldatu nahian. Dinamika hori aldatu nahian. Zer moduz doakien. Mikelek hemen artetean eutxiko jo, baina... Bueno, zabat, ez dara biatuz. Ezkerrez eta ez da iritsiko. Ez da iritsiko. Gorriek nahiz aldaketa honekin gauzak argi dauzkate eta berdin jarraitze dute. Pelota landuz. Egia etzaten abaldu Mikel. Urdinen aldaketa. Berriz aldatzen erpanen badia. Garezti erraziko dute. Aldaketa hau, garezti. Ikus ezagun. A ber, zemuz doakien. Xabat, atzera berriz, Mikelek, ezkerrez, eutxi, ondo. Berriz ere Xabat, Mikel hain. Aipatzen dituna. Joko aldaketa, Erik jokoan gutxago tarteko, eta Mikelen bila joateko. Bai, momentuz Erik ustut ez dugula ikusi pelota jotzen aurrean jarri denetik. Gorriek gauzak argi, atzera bota nahian, Mikel bilatu nahian. Enekok, ondo atzera, eutxi Mikelek. Berriz atzera Xabatek. Ondo Mikel. Bueno, Mikel hor defendit. Aber, Erik sartzeko aukera daukan. Eta kanpora juntzaio. Zaten ditutena. Beren euren postuak aldatzen epan betute berriro. Markagailua dira, uzurrute. Bueno, aber, ikusiko dugu entrenatzaileak ohartzen diren eta berriz ere dinamika hori aldatzen duten. Eta gehona, Alando. Mikelek ez zin. Eta... Erik ezaten hartzaio Mikele, postu zaldateko. Beste tanto bat jarretuko dutela dirudi. Pentsatu izatela. Ondia da, iraitz. Pentsatu izatela gauta ondo. Zake ahoran digan ez duatea, aldatu daitezela. Ezan ditutena, gareztu errenduko dut aldaketa. Saketik gainera ere Xabat Erik saiestu nahian. Aber, Erik sartukan, ez da sartu. Hor, Mikeli eskubila eta ez man, bueno, Mikel hor ondo definituko. Bueno, eskerrela bota eskero. Hor, Mikelek zailtasun asko dukiko ditu. Opa. Oin Xabatek, goiko Xabat. Eta tanto hau bizita pixak ematen. Tantoa lortu dute, berdin jarraituko dute momentuz. Sakean Erik. Tanto hilaga pixak dut ditutan. Luze. Airez oso ondo Eneko. Goiko gestorekin. Eneko gaur konfiantan jaga. Jetxi pelota. Iritsi Erik. Erik. Ona, goiak libratu. Berez ere Airez, haupa Erik, haupa Xabat, sondo, moztu, eutxi Erikek. Bukate ditutena.
Urdinen komunikazio falta. Ondo Mikel ezkerrez, eutxi. Berriz atzera Xabatek, ezkerra bilatuz, eskuiz jarri dala ere. Animo falterik ez dago, Mikel. Atzera Enekok berriz. Mikel joku aldatu nahian, Zabala bilatuz. Agian igual, Erik pixat atzatxio jarriko batan. Lau, iruterdi lauaren denora, Enekoren bakoitzaren pilotaka kontrolatzeko. Ederra. Ederra, Xabat. Beharra Xabatek egin duen mozketa. Demoraldi guztian zehar ikusi dugu jokaldi horiek egiten. Oso ondo jokatzen. Ega esan, aipatu egun bezala oso pozik gaude Xabaten mailarekin, harrituta utzi gaitu denoi, ezagutzen ez arren. Ezin Mikelek, oain bai, aldaketen Erikek gutxi du, ja. Erikek gutxi du. 17-3, paliza handia ematen, kategoriak. Balanta, handia. Ligaxkako partiduan, hauen arteko partidua izan genuen, oker ez banago 15 eta 6 irabazi zuten Enekok eta Xabatek. Bueno, orduan 15-era ziren partiduak, gaurkoan finala 25 tantora dugu. Eta momentuz Itxo, Mikel? aukerarik eman gabe, Bai. bikote gorriak urdinari. No. Erik, airezeneko, bildu oso ondo, eta ez zinaltxa baztertu dintzaio Eriki. Ez da egite Erik pixat jokus kanpo da hon. Buruz lasa ikustu, baina jokus Bai, txapelketan aipatu dugu, oso sendo ikusi dugu biak ala biak ere, bai Mikel eta Erik, gaurkoan ez dute abian egun aukiko, esan dugu bezala ere bikote gorriak ere asko behartzen zaitu, eta ez dute opari handirik egiten, Enekok bi paretan da, ondo Mikel defentsan, Enekok atzera, ezkerraldera, ondo Erik, berriz ere Eneko atzera. Eta Enekoren pilotaka lastaiak, Bai, lasaitasunak jokatzen ez. Esperientzia handia daukan jokalaria dela esan dugu. Ohituta gore finala jokatzen, ritmoak markatzen eta momentu bakoitzan zer egin behar duen argi eukitzen du. Airez berriz, askotan ez dominatu nahian. Askotan ez Enekok, Eta horra arriskatzeko aukera ikusi du, txapabera juntzaio. Txapabera juntzaio, baina Mikelen bizkarrera. Bueno, askotan ez bai, Enekok transmititzen lasaitasun hori. Kriston konfiantza emate diola bere bikoteak, bere bikotea eta hori azken finen puntu oso no, puntu handi bat. Bai, garrantzitsua lako txapelketetan ez da, bikotea ondo konpenetratu egotea eta jakitea ere bakoitzak ze gaitasun dituen eta momentu bakoitzan zer egiteko gai den eta hori oso ondo kontrolatu daukate. Txapabera Eriki, saiatu da txokoan zula ikusi du eta saiatu da pelota hor sartzen. 19-5, aldea handia final hontan. Bai joa hor, Xabat Askasibar, sakera. Hiruan botea. Sakeluza.
Bueno, ez dugu alpatu bai, Mikel, baina txapa bai txokotikan zabale atzita nahikoago ikusten da, bueno, txapa ez dagoela behar dan Alturan. Hori da, txokoan ikustea, bueno, behar alturan dagoela, baina txapakorak ikuste dira, eta bueno, zabalean tanta egiteko neurri hori ondo artea asmatu behar da. Bai. Eta horra azkeneko ere bigarren hortan ikusten genuen bezala, Erikek, bueno, bipareta botatzen mota nahi zuen, eta ikusta Erikek tantotan saiatu nahi duela, tanto bukatzen, baina ez duela lortzen, Erik jokoak inadunan, dala, arriskutsua, baina ez duguna, tantoak alde edo kontra nahi duela. Gerra neko. Haze tanto daneko ezker Aspaldiren diola tanto hori guztan. Mikel barrura sartu gala aprobetxatuz, erdidalean zegoen hortan aprobetxatuz, bai erdira izi joala, eta ze ondo aprobetxatu duen. Bai. Espazio hori, 21. tantoa sartzeko. Areta askorekin sakea xabatek. Erdira arresto Erikek, Eneko, erdiko golpea berriz. Erik, Eneko airez, aurreratu. Takit lehen Mikelek eta... Ezin, Erikek ezin. Atxena behar dute, baina bai. Atxena aldi eskatzen bali dute. Azkenean, bueno, azpitik ikusten zea urruti, zaila da horrelako partidak altxatzea, ez da, eta aukera ikusten dugun. Horrelako partidu bat altxatzatzea da, baina atxena aldi bat gelditzeko, bere burua lasaiteko, eta nola jarraitu barren jarraiteko. Bai, azkenean atxeden bakarra eskatu dute bain arte, uste dut. 3 dauzkate aukeratzeko eta ez dute atxeden aprobetxatu. Ondo Erik ezkerraldea, defentsa honeneko, berriz ere ezkerrez. Ondo Eneko ezkerraldera. Erik gora, gaur ez du eguna izaten. Ez du... Buruz-buruko txabekitan bezala. Lastima. Eta egun hori egiten ari hori. Lastima, final hau... Bueno, pena, azkenan markadoioan ere oso urruti ez die bate aukerarik eman. Partioan ere ez dira sartzea iritsi, urdinak, ez dira eroso egon inungo momentuan. Eta gorriek ez dute behien maila jetxi. Moztu Xabatek, oso ondo, hormina handia egiten du, Mikelek ezin ezkerrez. 24 eta 5, eta azken sakea Xabatentzako. Eta eguneko azkeneko finala den azken sakea Xabatena. Hori da. Txaloak, Amasako udal pilotalekuan, sakea Xabatek, ezkerraldera, eutxi Erikek ondo, moztu Enekok, eutxi ondo, Xabatek aukerakoa, moztu, iritsiko Erik, ondo, azeratu, eutxi Enekok, eutxi Mikelek, Xabat. Eta txapa bera. Era rajama, Mikel. Ikana postura azte hon ba. Defentsa ona erakutsi dute urdinek. Xabatek bukatu nahian, ez da? Hortzi ikusta baina errepikapenean ez. Mikel zagalea zijoala eta txokaldeako hori zulan zola. Eutxieneko gairez. Ondo Erik atzera. Bueno, gritando jarraian. Zazpi eta 24.
ja Erik pixka lasaitu. Gorriek ez dute eure maila jitsiko, baina Erik ez bera ere. Urinek behaien maila jitzo manu butea, akabo. Eta, bueno, hauen aurka eneko eta zen aurka euneko eunan jokatzen ezan behatu oaingo emaita ikusta. Erik, larri baino ona, Enekorena berdin. Eutxi Erikek ondo ezkerrez, Xabat sartuko da, Mikel bilatuz, Utxo Mikel. Sondo. Moztu osona, iritsikoa, bai, baino, kanpora. Eta bukatu da, finala, 25 eta 7, Xabat Askasibar eta Eneko Sagarmendi garaileak. Hortxe, Euskalizunetan. Bila berdin! Bueno, esan daiteke txapelketa guztian zehar dominatzaile argiak izan diala Xabat eta Eneko. Bikote sendoa osatu dute, demostratu dute gaurkoan ere bai finalean. Eta orain beraiekin hitz egiteko aukera izango dugu, eta bueno, aprobetxatu nahi dut eskerrak emateko. Hemen bion artean egon galako partidoak komentatzen, eta... Lehenengo aria ezateko esperientzia politia iranak, gurekin hau partikazioan ekel. Eta bueno, gehiotan nahi kezela. Hoi da, hoixe baietz, eskerrik asko iraitz. Bueno, eta hemen gaude hirugarren partiduko protagonista nagusiekin, Xabat Askasibar, Eneko Sagarmendi, lehenik eta bain zorionak bioi, txapelagatik. Xabat, zurekin hasiko naiz, komentatu dugu retransmisioan, aurten lehen aldiz ikusi zaitugula txapelketa ezberdinetan parte hartzen, baita Gipuzkoako honetan ere bai. Ez zintugun ezagutzen, eta guretzako kriston pozgarri izan da txapelketan zueukitza eta horrelako maila erakutsita, eta zer moduz txapelketa honengatik? Oso ondo, nik banukan egun batian ametsa Eneko Sagarmendirekin jolasteko eta berarekin batea txapeldun izateko. Gainera Eneko lehen telebistatik ezagutu neban, bere finalak ikusitza neuzkan eta bere bi final irabazitakoak ikusitza
gogua eman sostan, baneukan gogua bera ikusteko eta bera ezagutzeko. Bueno, eta Eneko, zu, komentatu dugu txapelketa askotan finalean ikusi zaitugula, esperientzia handia daukazun pelotaria zehala, beste txapel bat gehiago, aurten gainean Gipuzkoako txapelketan buruz-buruko txapeldun, orain binaka txapeldun, ezin da gehiago eskatu. Bai, askotan lanaren fruitua dira, entrenatu eta entrenatu behar da astean zehar, eta horrela entrenatu eta entrenatu, gero aldea txapelak irazi. Xabat, partidua hasieratik ikusi zaituztegu bihoi oso sendo, erasoan ere bai aukerak zenituztenean ondo moztuta, defentsan ere bai, partidua, margen handiarekin juntzate partidu guztian zehar. Bai, hasieran akats bat indogu, baina gero, tantuz junga elkar animatzen, eta akats bat doitzen balginoen eta sakia galtzen balginoen esaten ginoen lasai, Eneko, eta lasai Xabat. Urrengo tantuan kontzentratuko ga, eta arnasa hartu lasai. Oso ondo neurtituzte orduan indarrak, eta Eneko bazakit, aipatu dugu, Gipuzkoako buruz-buru eta binaka txapeldun, Gipuzkoako selekzioakin eta irramian txapelduna eta zinen, orain zer gelitzen zaigu hemendik aurrera? Denboraldi bikaina izaten ari da, esan duzu bezala banaka eta binaka Gipuzkoako txapeldun, gero Gipuzkoako selekzioakin Ramnia irabazi dut, eta ere bai Master Cup irekia, Gipuzkoako irekia Landerrekin, eta orain Euskal Herriko txapelketa gelditzen da, ekainean, eta ere sortea dudan. Oso ondo, eskerrik asko bioi, eta... Bai, nahi dut eskaini, lehen motorain nire amari, gero nire eskera laguna Amaiara Mururi, ere bai nire errantiko kodari osoari, Iraitz, komentarista berezia gaur, eta mutikuko lagunei. Xabat? Nik eskaini nahi dutena da, nire aitona eta monari aurrekoan ezin izan duten txapela eskaini, ointxe bai, txapela hau beraientzat daiar, eta bebaitxa eskaini nahi jat nire irakasle bat izan zena Ingel Askozeri, nire aitxa, ama, nire anaia diran, eta bebaitxa nire lagunik minena Eneko Sagastume Sagaz, el conquistador del Caribera juntzana. Ez irabaziar, ez finalera iritxearen ere, bera oso mutil ona izan da konkizian, eta beragatik txapela beragatik daiar. Eta bebaitxa eskaini nahi jatere Guazeneko aktoria irakaslei ze haiek oso lagunenak dira nigatikan, eta bebaitxa bergoratzen badatze... Nire kintuetako lagun guztiei eta Antzolako Lalde taldeari eta Eneko Sagarmendiren aitxari batez ere beragatik gogoratzen naiz eta Antzolako jende guztiari. Oso ondo, hortxe pelotarien hitzak, txapelunen hitzak. Bebaitxa eskaintzen jate Bergarako Gaztelekuko bi lagunei Maren eta Naiari. Hortxe, dena aipatu ditugu. Eta, besterik gabe, eskerrak eman Gipuzkoako Euskal Pelota Federazioari, Gipuzkoako Kirolektoen Federazioari, baita Gipuzkoako Foru Aldundiari, azkenean behaien babesagatik ere txapelketa hau egiteko aukera emategatik. Herriz herri txapelketan zehar egon gehan herri guztiei, gaurkoan 16 Bilagonako udalari, eta besterik gabe, eskerrik asko eta aurrengo urtean ikusiko dugu elkar.
Amen.